Kaixo eta ongi etorri landara tarte barri batera. Gaurkoan kosmetika naturala izango dugu izpide eta hortarako Elorregi auzora gerturatu gara. Bertan dakoalako bere txokotsua Karol Peñosek. Kaixo, Karol, egun on. Egun on. Etorri gara gona, apurtxo bat kostaxako eietia, baina jau gara. Bai, mendipuntan gaude. Bai, mendipuntan zauzai, eta esan dut, kosmetika naturala. Bueno, ez dakit noiztik iten duzun, zer dan iten duzuna eta zerrekin iten duzun. Bueno, berez ja txikitatik ja baneukan gustua landarengatik eta aititarekin ja ezagutzen nuen baratzeko mundua. Eta hortik umea izan nuenean, ja nire lehenengo ukendua egin nuen Barakaldoko gaztetxe Kukutza gaztetxean. Eta hor landarekin ipurdirako ukendua, bai. Orduan, hortik hasi nintzen ikasten, gero ingurugiro-kimika ikasi nuen, teknikaria naiz, laborategi teknikaria, eta hor ere bai zuhaitzpilaren izenak, espezie motak, eta beti naturarekin bat egin da. Ikusten du, zerbait berezia dakotzula eskuan, izan be, romerua da, eta romerua da ebalten duzun landaratako bat, zeure produktuak eta egiteko, ez? Romerua aparte beste zer batzen duzu, zer erabiltzen duzu. Hemen inguruan batzen duzu gainera, ez? Bai, hori da, hoberena, hemen mendinpuntan daude landareak alde guztietatik, eta aldiz ditut batzuk nik landatutakoak, romeroa, kalendula, baita ere daude gero asunak eta intxusa, eta hainbat. Gero batzuk lortzen ditut kanpotik, adibidez arnika, baina beste guztiak saiatzen naiz ingurutik hartzen. Danak balixo daude gauza bererako edo batzuk erabiltzen dituzu, akaso jaboiak iteko, beste batzuk, beste edozein produktu iteko? Orokorrean saiatzen naiz hurbilenak ditudanak destilazioa egiten, estrakzioa, mazerazioa eta bar. Orduan, batzutan destilatutako hidrolatoak erabiltzen ditut saboientzako eta beste olio batzuk krementzako, baina ere egia da, kosmetika naturalean urak eta olioak direla protagonistak. Orduan, hor, beti segun badaude 5 txampu mota eta txampuak bakoitza daukate 5 olion artean, desberdinak, orduan bakoitza propietate batzuk ditu, baina bai, orokorrean bakoitza bere gauza. Zeintzuk dira hemen inguruan batzen dituzun landaretatik edo onenak, olako produktuak iteko? Niretzako romeroa da protagonistena, onena, eta hainbat propietate ditu, bai oliotan, bai hidrolatoan, eta baita ere kalendula. Kalendula da niretzako maitagarriena. Eta bueno, hasiko nintzateke esaten ere bai, San Juan Iperiko daude, urtean zehar daude hainbat landare, esplendidak daudela denboraldi batzuetan, eta hor da oparia. Toki berezi bat erabiltzen duzu gainera zure produktuak iteko, edo mintzat proiektu hori dakotzu, ezta, eskuartean? Hori da, eta ikusi nahi baduzu, erakutsiko dizuet zein izango den nire proiektu berezia, eta gainera amaitzear dagoela, ia prest. Goazen ikustera beraz. Bueno, Karol, autobusera igo gara, autobusien dakotzu hemen ja zuk, prest edo ja isa akabota ja zure proiektutxo hau, baina konta iguzu, zeatik autobus bat eta zer da hemen inbiozuna, zein ja zure proiektu hau buruan dakotzuna? Nire burua oso zoroa da, eta ez dauka limiterik. Orduan, baserrian bizitzen, baserria zaharra, ez da nirea, eta orduan nire proiektua indarra moteko gogoekin nengoen, eta orduan esan nuen, non, zerbait gurpilekin. Hemen di, jote manaiz norbait, nirekin erango dut nire proiektua. Eta egin nuen erosi autobus bat, eta pentsatu dut laborategia egitea hemen. Jarri naiz kontaktuan AEMS-ekin, farmazeutikako gobernuko estamentuarekin eta bar, eta esan didate posiblea izango leike baldintza batzuk betetzen, eta hortan nago, lan egunero, eta hori hemen asmoa da fabrikatzea. Laborategi izan zelan iten dozu, zelan inbiarko zeben, hemen ikusten dugun produktu sorta guztia inalizateko zein egiten dozun lana? Lehenengoa da landareak ekarri eta mazerazioa, sartu oliotan, mazeratu, gero destiladorea jarri, destilatu hidrolatoak ateratzeko, eta estrakzio hidroalkoholikoa edo hidroglicerikoak. Eta hortik ja abiatzen naiz produktu guztiak egitera.
Ondan hasi zinean pentsatzen zeben, autobus baten akaboko zebela hau da egiten? Ez da pentsatu ere ez. Ez da pentsatu ere ez kosmetika naturala egingo nuela. Baina munduko bideak elkartu dira eta ona ekarri naute. Eta pentsatzen dut gogotxu egongo zela, ez? Hau ja, gauza gutxitxo batzu faltako zatzu, eta pentsatzen dut gogotxu egongo zela, ez? Lanien azteko bertan. Irrikitan. Ikusten du, zeure eskerretara egiten duzun produktu danak, gauza asko ikusten du, ez dakit jaber, 3 ataletan modura kubanatuta, baina ez dakit jaber orokorrian espliko zeken apurtxo bat, zer dan bakoitza. Bai, horixe, babitu. Hemen ditugu gorputzeko saboiak, tradizionalak, amamak egiten zituzten saboiak, gorputzekoak, eskurakoak, gero daude zendabelarru kenduak, hauek dira landarez petoak dauden kremak, eta gero daude ere bai, ditugu, ditut krema, 3 ukendu mota, todoterrenoa, 19 landare baino gehiago dituena, arnika eta kalendula, gero daude txampu solidoak 5 mota, 2 aurpegiko saboiak, toniko kapilarra, gero dago ere bai aurpegirako kremak, horiek da kontorno de ojos, da kobazuloak zaintzeko, krema, aurpegiko krema, antimantzaz, elasticidad, hidratación eta bar, kakao, hau da... Gauza pilatxoa, ikusten du. Gauza pilatxoa gotzu, dana zeukina gainera, dana bertan inakua. Hori da, desodorantea. Eta gero ere bai ditut elementuak lakoak, hauek beste artizabak egindakoak dira, aurpegia garbitzeko, poltsatxoak, beti indarra emoteko produktuari eta jendeari beharrak asetzeko. Hone ideia akabota dauzen produktuak, hemen ikusten duna baina, horixe. Zer da, espliko zeke? Honek da gorputzeko saboia, hau izango leke, eta honek oraindik ez da guztiz akabota. Ez da guztiz akabatuta, eta itzen behar dugu gero mozteko hemen eta lehortzen egoteko 40 egun. Hori galdetu behar notzun, zenbat irauten dago prozesuak, zenbat denpora eruetan dutzu, kaso jaboi bat ikia, desodorante bat, aurpegirako krema, zenbat denpora irauten dago prozesu horrek? Bueno, adibidez txampuak egiteko, da pastel bat egin bezala. Orduan txampuak egiteko pastel bat egingo bazenu bezala da. Ordu batean egin alditut 20 edo egin alditut 50. Orduan, hori da kantidadearen asuntua. Gero, adibidez, zendabelarru kenduak agian da egun osoan. Zeren lehenengo jaso behar dituzu, jarri prozesuan eta gero sartu poteetan, etiketatu eta bar. Zein ja zailtasun ondixena dakona, hone danetatik, zein ja zaiena itxeko? Niretzako zaiena dira zendabelarru kenduak, nahiz eta guztiok kapazak izan landare jasotzeko, baina teknika kontuan direkin hartu behar dira, prozesua luzea da, landare asko landare asko, eta gero argizaria eta olioa eta bar oso zikinak dira, lehortzen denean, eta bar, eta bar. Gentiak zeintzuk hartzen ditu, zein ja gentiak gustokuena kosmetika naturalan edo munduan? Bueno, naturala munduan ez dakit, baina Karola kosmetikan gustatzen zaiena da bere beharrak asetzea. Orduan orokorrean txampu solidoak oso arrakastatsuak dira, baita ere aurpegiko krema hidratante, antiarrugas, antimantzas, fontana, hau oso arrakasta handia dauka. Jente asko keskaketan dago, ez? Bai, zeren nabaritzen da, zara gelditzen dela askoz osasuntsuagoa, hidratatuagoa, suabeagoa, eta emakumeak oso pozik daude, eta baita gizonak ere. Eta nun eskuratu lehizke, produktu honei danak. Ikusten du, pilatxoa gotzula, baina ez dakit, nun lortu lehizken? Beitu, lortu aldituzue, telefono honetan, WhatsAppean, dago dendatxo bat, eta 6-6-2-2-1-1, dago WhatsAppean dendatxo bat, eta hortxe desplegatu aldituzu produktu guztiak. Aldiz ere bai, Karola Kosmetika Naturala web orrialdean.com, eta e-mailean baita ere. Eta gero kontaktuan jartzen bazarete, nik kontatu aldizuet zein merkatuetan eta azoketan nagoen. Astero juten naiz azoka batera, eta publikatzen dut Instagramen baita ere zein azoketan ibiltzen naizen,
Orduan, nik merkatuetan kontatzen dizut zein produktuak behar dituzu, zuen bete beharrak azitzeko. Bueno, Karol, mi esker, zure txokotxo ontara autobusera sartzen iztiarren, irakustiarren zer da nik endozun dana, eta salketiarren, Karola kosmetika zer dakarren eta zer dan bertan nik endozuna, mi esker. Mi esker zurei eta gonbidatzen dut guztioi ikusteko zer daukagun eta merkatuetara hurbiltzea. Oso ondo, eskerrik asko.